Ibilgu publikoak jabari publiko hidraulikoaren zati dira. Jabari publiko hidraulikoa ibaien, akuiferoen, lakuen eta urtegien ibilguak eta urak okupatzen duten lurrak osatzen dute. Ibaien ibilguak publikoak dira. Badakizu zer egin dezakezun eta zer ezin duzun egin? Ibilguak zer diren eta bertan zer egin dezakegun eta zer ezin dugun egin ulertzeko, begira. Ziklo hidrologikoak bizitzaren garapena ahalbidetzen du. Ziklo hidrologikoa atmosferaren, lurraren eta itsasoaren arteko ur hartu emanei deritze. Dela solidoa, dela likidoa edota dela gaseosoa denean. Etengabeko mugimendu honen motorra eguzkia da. Ura lurruntzea edo transpiratzea eragiten du, baita kondentsatzea eta hodeiak eratzea ere ondoren berriro prezipitatzeko. Uraren zirkulazioa lurraren gainazalean, zein lur azpian ematen da. Ibilbidean zehar, urak sedimentuak garraiatzen ditu eta biodibertsitate habitata da. Lur gaineko jariatzeak ibilguak osatzen ditu. Ibilgua normalean ura igarotzen den ibai eremua ez ezik, ohiko ur goraldi arrunt maximoetan urak hartzen duen eremua ere bada. Ubideak dira halaber, ura aldizka edo oso gutxitan bere egiten dituen sakan eta uribideak ere. Erriberak ur baxuen mailatik gora eta ur goraldi arrunt maximotik behera dauden alboko lur zerrendak dira. Ubidearen zati dira eta beraz guztionak dira. Ibilguaren alboetako lurrak ertzak dira. Titulartasun pribatukoak dira eta erabilera mugak dituzte. Ibilguaren lehenengo 100 metroak polizia eremua osatzen dute. Uraldietan urez bete daiteke, eta beraz, eremu horretan, erliebearen edozein aldaketa edota eraikuntza berriren bat aldez aurretik baimendu behar da. Ertzen lehen 5 metroak zortasun eremua osatzen dute, eta polizia eremuaren barruan daude. Ibai ekosistema babestea eta oinezkoentzako kontserbaziorako eta larrialdietarako pasabideak erraztea du xede. Pribatua bada ere, eraikuntzarik gabe geratu behar du beti. Uholde lautada uholdeak bere egin dezakeen azalera da, eta hortaz, haren erabilera ere mugatua eta arautua dago. Uholde lautadaren barruan, berariazko garrantzia du lehentasunezko fluxu eremua, honako hauek barne hartzen dituena. Ustubide nagusia, alegia, uraldietan ur jarioaren gehiengoa kontzentratzen duena. Eta urak hartzen duen altuera edota abiadura dela eta pertsonei eta ondasunei kalte larriak eragin diezazkieketen eremuak. Orain galdetuko duzu, zer egin dezaket jabari publiko hidraulikoan eta haren polizia eremuan? Delako erabilera komuna egiten baduzu, librea eta doakoa da. Alegia, bainatu eta aberea kaska ditzakezu, baldin eta uren emaria eta kalitatea errespetatzen badituzu, eta erabilera horiek berariaz debekatuta ez badaude. Gainerako guztietarako adi, baimena eskatu edo erantzunkizunpeko adierazpena aurkeztu behar duzu. Egin behar duzun jardueraren motaren eta tamainaren arabera. Baimena beharko duzu, makaldiak landatzeko eta mozteko, agregakinak erauzteko, zubiak eraikitzeko, ibilguan defentsa lanak egiteko, mantentze jarduketak egiteko, edota landaredia kentzeko besteak beste. Erantzunkizunpeko adierazpen bat aurkeztu beharko duzu honetarako. Nabigatzeko, kontserbazio jarduketa txikiak egiteko, edo larreak aprobetxatzeko. Ikusten duzunez, ibilguak publikoak dira, guztionak. Horregatik beharrezkoa da ibai eremuko erabilerak arautzea, guztion ondasuna eta uretako ekosistemak babesteko eta uholdeek sor ditzaketen kalteak ez areagotzeko. Gogorarazi beraz, beharrezkoa dela ibilguetan, zortasun eremuetan edo polizia eremuetan egiten den edozein jarduera egiteko baimen bat eskatzea edo erantzunkizunpeko adierazpen bat aurkeztea, erabilera komunak izan ezik. Gure web orrian aurkituko duzu behar duzun informazioa.